Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur, Josu Erbiti daukagu gurekin gure platoan, modus operandi taldeko bateri jolea. Pandemiaren erdi-erdian plazaratu zuten bere bigarren diska, eta gaurkoan kontatuko digu nolakoa izan zen esperientzia hura. Ongi etorri, Josu? Eskerrik asko. Bueno, zu Josu, baina bazatoz modus operandi taldearen pixkat hor lekuko moduan, ez edo? Hori da, beraien izenean. Hori da, beraien izenean. Eta nola definitzen zarete talde moduan edo? Bueno, talde moduan esan dezagun nahiko zuzeneko taldea gala. Bale. Eta estilistikoki edo gehien bat esan dezagun eskatik abiatzen den talde bat dela, baina momentu honetan definitzeko modu bat izango litzeke anitza. Anitza. Bai, aurreko diskan estilo desberdinak jorratzen ziren, eta hontan oraindik eta gehiago. Orduan eskatik abiatuta, baina badago rock edo punkera dijoazten abestiak, edo beste batzuk agian pixkat ia hori sonkubano parte bat bada abesti baten adibidez, edo elektronika aldera ere joaten ga, orduan anitza nik uste ongi da hola. Eta nolatan joaten zarete alde horretara edo bestera, nolakoa da prozesu hori alde batera joateko edo bestera? Nik uste lehenbizikoa konpleju gabe. Bale. Bai, orduan abesti bat, melodia batetik ateratzen dira normalen abestiak, bigarren diskontan Iñakik esan dezagun, bigarren diska hau konfinamentuan egin zen, orduan distantziara sortu zen, eta WhatsAppeko audio baten bitartez melodia bat ateratzen zen. Eta melodia hori niri bialdu eta esan dezagun nik horri forma bat ematen niola, diskako ekoizlea naizelako. Orduan forma bat ematen nion, estilo bateruntz eramaten nuen, eta gero denen artean bakoitzak bere ideiak aportatuz eta bat eta beste esan dezagun garatzen joaten zela. Eta nola esaten dizutena konplejurik gabe. Hau niretzako ez dakit punk kaliforniarran rolloa hartzen diot melodia honi. Bazergatik ez. Bai, hori da. Bueno, esan duzu zuzarela ekoizlea, taldearen ekoizlea, eta baita ere bateri jolea, ezta? Hori da, bai. Gero, Iñaki ere aipatu duzu, badela abeslaria. Hoxe da. Eta gero zenbat gehiago zarete taldean? Iñaki abeslaria, gero haukeu Ruben Anton, naparra baitare, berriozarkoa, trompeta jolea, garai baten bendetan ibilita. Gero Nafarrekin segituz Joseba San Sebastian dago, berez lesakarra baino lakuntza biziena. Eta gero badauzko bi gipuzkoar, Diego Martínez eta Andoni Matxain, tromboi eta gitarra joleak, eta Iñaki esan zen bezala Gasteiztarra, abeslaria. Ordo kaso, kristo nahasketa ez, baina... Bai, nahasketa ederra bai. Baina hemen Berriozarren gainera biltzen zarete, ez? Hori da, bai, nik hemen grabazio estudio bat dauket, eta diska bertan grabatu dugu eta ensaioak ere bertan egin ditugu, bai. Eta betidanik egon zarete, bai, individualki eta musikarekin lotuta edo zeukan zerbaitekin? Esan nahi oso, oain arte, gure bizitzan orain arte. Bai, zuek individualki egon zarete hor saltza horretan sartuta? Bai, denak eduki ditugu beste talde batzuk profesionalki bizitzen, beste batzuk semi-erdi profesionalki, beste batzuk agian ez. Plazerrez edo? Eta bai, hori da, eta talde desberdinetan aritu izan dugu denak, bai. Eta gero, noiz hasi zineten edo modus operandi talde moduan jotzen eta noiz osatu zineten esan daiteke? Taldea 2017 sortu zen. 2017, bale? Hori da, Betagarri bukatu zenen, esan dezagun Iñakik bere proiektu berri batekin hasi nahi zuen, eta orduan Bendetako Enriko eta Rubenekin elkartu zen, eta zergatik ez du hau egiten, eta bat eta beste, eta badirudi parranda bat elkarrekin egin zuela, eta parranda ondoren esan zuen, venga, aurrera doa. Jo,
Baina, parranda batetatik sortu zen hor aletxoa edo hor jarrai zuten Bai, alea. bera burun zeuken hori, orduan parranda baten San Ferminetan, ni orduan ez Ferminetan dugu, gainera. bai, San Ferminetan. Elkartu omen ziren, eta esan ziren, bai, egin behar dugu talde bat, eta ez dakiz, eta hortik abiatu ziren, eta, bueno, Andoni ere bai tarten zegoan, eta, bueno, lehenbiziko diska Andoni eta Iñaki bien arten konposatu zuen gehien bat, edo esan dezagun maketatu behintzat, eta hortik abitu zen, gero gira bat egin zuen, 40 bat kontzertukoa, eta gero, bigarren, esan dezagun, bigarren fase honetan, batzuk aldatu ginen, Joseba eta ni sartu ginen, Diego ere bai, baina, bueno, Diego lehenbiziko kontzertu zidago, naiz eta diskaz grabatu, Diego tromboioleak, hori lehenbiziko gira berak egin zuen. Eta hori, eta bigarren diskontarako euki ginen zen aldaketak, ni sartu nintzen, eta Joseba baita ere. 2019an gertatu zen hori, ez? Esan duzu. 2019 bukaeran ni sartu eta Joseba nik uste sartu zela ez nago oso seguro, baina 2020ko, bueno, konfinatuta dela. Hori da, eske, bueno, nahiko garai latzak izan dira, eta gainera bigarren diska bat hor sortzea, eta nahiko zaila, bai, ja, oza, distantziagatik, ez zarete hiri berekoak, ez? Bai, hori da. Bai, eske hasieran lana egin ginen dena telematikoki, bakoitzen bere etxetik eta modu hortara, eta gero ja, esan dezagun, gure disketxea Bagabigak egiten zizkion olako permiso batzuk, lan permisoa, muitu izateko, eta orduan ensaio batzuk egiten ginen zen, gero lana etxe eraman eta modu hortara. Eta hola izan zen prozesu, bai, pixkat desberdina. Eta, gustoko duzu prozesu mota hau, eta nahiago duzu... Alde batetik ongi hau, niri adibidez bakarka ideiak lantzea eta gustatzen zait. Baina nahite nahi ezola izan behar hori edo ezin elkartu hori ez zait gustatzen. Aukera izatea ongi dago, baina aukera bakarra izatea ez dago hain ongi. Eta zein da zuen ideia orain, bigarren diska honekin hor daukagula, ez? Bai. Nola deitzen da, dantza? Gaitezen hilarte. Zein den asmoa? Asmoa nik uste diska bat ateratzen duen ia edo zein talde bezala kontzertua jotzea. Azken finean, hasieran esan izaten bezala zuzeneko talde bat da. Eta, gu nahi duguna da mundu guztia bezala zuzenekoa jo eta beste. Asuntoa da, momentu hauek ez diela erresenak hori da. Eta hortxe gabiltzela, saiatu hemen jo, bestean jo, ia animatzen den, ia aukerak badauden, udaletxeek mugitzen dien, ez dien mugitzen, pixka bat horrez ze gertatzen den, eta hortzen. Zaila, baina, aurrera beti. Orain daude formatu berriak edo horrela jende gutxiagorekin eta intimoagoak edo, eta dantzatzeko igual ez egokienak, ez? Eta nola horrelakoak egin dituzue kontzertuak jende gutxirekin eta? Kontzertuak egin ditugu jende gutxirekin nahite nahi zola egin behar dielako. Eta planteatu da baita ere formato txikiago bat egitea, baina ez dugu, esan dezagun ez dugula aukera hori aurrera eraman, ze uste dugu talde oso energikoa da eta akustikoan egiteko ideia hori, ez zaigu gehiagi gustatzen, hau da, nola edo ala jotzeko hori egin behar izatea ez zaigu gehiagi gustatzen. Orduan, bai egin ginula behin 2 edo 3 abesti akustikoan diska orkesteko, baina gauza berezi bat bezala eta oraingoz behintzat ez dugu planteatzen formato horrekin mugitzea. Ze uste dugu formato handian dela egin nahi dugun bezala eta diskoa defendatzeko modu berena. Herrikita zaudete beraz, ez? Bai. Momentu hori ailegatzeko eta... Egin ditugu kontzertu batzuk, esan dezagun aurkezpen batzuk egin ditugu Bilbon, Gasteizen, Iruinen, Derion, eta udara begira ere badauzkegu kontzertu batzuk, baina normalean esan dezagun urte normal batean 40 kontzertu inguru iteko aukera honen balitz eta kondizio egoki batzutan, momentu honetan azteko kondizioak osotara desberdinak die, naiz sarrerak izateekin sarrera gutxiago saldu daitezkelako eta gastu guztiak ordaindu salak bat eta beste ez dielako ateatzen, edo udaletxeek dena delakoagatik katxe bajoagoak dituztelako. Orduan, hortxe gabiltza pixkanaka saiatzen. Eta zu, musikaz bizi zarela esan dezakezu? Bai. Eta zaila da hori egitea? Gaur egun Nafarroan? Nik esan dezagun nire kasuan nik 3 gauza desberdinak ditu. Nik grabazio estudio bat dauket, zuzeneko musikaria naiz,
eta bateria klaseak ere ematen ditu. Beitu. Orduan esan dezagun 3 gauza horiekin bueno, aurrera egiten dugu eta ongi, ez. Oain, jotzetik bakarrik Nafarroan momentu honetan ongi bizitzea posible da, bueno, nik uste aukera asko ez daudela, honen dela jendea baietz, baina momentu honetan ez da momentu egokiena hortarako. Orduan, bueno, saiatu eta nire kasun esan bezala adibidez estudioa bai funtzionatu dela oso ongi eta ez dakit ze motibongatik, baina jendea musika egiten ari da eta gaina nik uste oso momentu ona dela, ez? Musika egiteko, ze gauza asko daude esateko, inoiz baino gehiago igual. Orduan, oso momentu gona iruditzen zait musika egiteko, txarra da ez dela momentu ona musika hori plazaratzeko hori da. Eta zure ustez, musika edo artea orokorrean, gizartearekiko konprometitua izan behar da? Uste dut izan ditekela eta oso ongi da hola izatea, hola sentituz gero. Baina baita ere pentsatzen dut ez dola zergatik izan beharrik. Esan nahi zut, zukitzein nahi baldin baduzu ze ongi esnatu zaren gaur eta begiak irikitzean ez dakiz zer ikusi dozola edo beste edozein gauza, baita ere oso ongi dago. Baina baita ere gizartearekiko pisu bat dauke eta esan dezagun horrelako mezuak eman nahi baldin badituzu oso arma potentea eta baliogarria da. Zertarako, esan duzu, zu musika klaseak ematen dituzula, estudio bat duzula, baita ere, jotzen duzula, eta zertarako uste duzu edo zure ikasleak edo ez dakite obserbatzerakoan edo, zertarako da garrantzitsua musika? Zoriontxua izateko, ez dago dudarik, zertarako bestela, niretzat bai. Zoriontxua izateko, nik oso gutxitan ikusi dut norbait egitan gustara jotzen nahi den zerbait jotzen egon eta zoriontxua ez egotea. Hau da, esan nahi zu, baldin bazaude lan bat egiten jotzen eta gustoko ez duzun lan bat bezala, edo zein lan bezala izan daiteke, igual ez izain zoriontxu egiten. Baina egitan zu nahi duzun musika, zu nahi duzunekin jotzen baduzu, zoriontxu izateko. Enriquecer el alma, esaten den bezala. Eta gizartearentzat beraz, baita ere ez, imaginatzen dut? Bai. Nire ustez dudik gabe eta gaina konfinamentu garaietan nik uste inoiz baino musika gehiago entzun dela, nik uste behar hori oraindik eta gehiago zela, ez? Jendeakin zuzenean ez zin egon, nik uste nolabait atera behar emozio horiek eta hori eta musikak beste paisaje batzuta eraman zaituela hori da, begiak itxi, musika jazten duzu eta zure etxean zaude, baina ontzaitezke mentalki beste edozein lekutan. Eta baita ere, esaten da, musika edo abestiak edo emozioekin oso ondo konektatzen dutela eta adibidez triste gaudenean beti joaten garela ez, musika entzutera edo pozik gaudenean beste honetara edo, eta zuen diskan esango zenuke abesti bakoitza emozio espezifiko batzuekin lotzen zaituela? Bai, baina dena nahiko, ez da oso esan nahi zut, nahiko alaia eta dantza gaitezen hilarte da izenburua, orduan kontzeptu hori ia disko osoan mantentzen da, ez? Bizi, abesti baten izena da Bizi, beste bat da Dantza gaitezen hilarte, Amor dulce y salado, esan nahi zut, dena badoa nahiko emozionala da eta aurrera. Beti mezu positibo horrekin, ez? Gehientsunetan bai, ez nizuke esanen dizka osoa hola dela, baina bai portzentai oso altu bat. Eta euskeraz egiten dituzu zuen abesti guztiak edo tartekatzen duzue? Gehiengoa bai, baina diskauntan okerrez baldin manau 2 abesti daude erderaz, igual 3, ez nago oso seguro, baina 10-tik, 7-8 euskeraz eta pare bat erderaz. Eta hori, zer dela eta aldatzen duzue, igual erosoago sentitzen zaretelako batean edo bestean, edo... Letrak ez ditu nik egiten, Iñakik egiten ditu, eta pentsatzen dut, askotan mezu bat edo agian baldin badaukezu esaldi bat asko gustatzen zaizuna eta igual euskara izan daiteke edo erderaz. Eta alde batetik nik uste hori izan daitekeela eta gero beste alde baita ere erderaz egitea, batzutan ate batzuk ireki ditzazke edo ez, baina nik uste nahiko modu naturalen ateratzen dela. Eta inspirazioari begira edo zeretan inspiratzen zarete edo zuen musika ekoizteko?
nik uste hor badaula, esan dezagun lehenbiziko puntu bat garrantzitsuena dela melodia horren esan dezagun energia, ez? Vale. Melodia bat dauke, askotan ez dauke letrarik, izan daiteke eta hortik ez, orduan, ja, esan dezagun hasten gala, oso emozionala, baina hitzik eduki gabe esan dezagun. Zentzuekin edo. Hoi da, bai, zer ekartzen dizu horrek, zerbait oso energikoa, oso irekita, azkarra, motela, eta horren arabera, esan dezagun, hasten zara pixka bat forma ematen, ez? Kuadro bat egiten hasten zaren bezala, bueno, ni ez dut inoiz kuadro bat egin, baina esan nahi zut, hasi zaitezkela, gian pixka bat forma eta gero hastentza koloreak, espazioa hori dena lantzen, ez? Eta bueno, nik uste musikan ere oso antzeko dela eta gehienetan gainera melodietatik ateratzen die abestiak, askotan hitzik gabe. Orduan melodiak dauken erritmoagatik edo dauken alaitasun edo tristetasunaren arabera, bide bat edo beste hartzen du. Eta zure kasuan, Zeleno, aipatu duzu nola, egiten dituzu klaseak, bai jo, bai estudioa, eta imaginatzen dut, igual, gertatzen dizula, lana eta isialdia, igual, nahazten direla, ez, eta bat bihurtzen direla. Bai, oso, bai. Tipikoa da, ez, arteaz bizi den jendearekin, ez, hori geratzen dela, eta azkenean, bai, beti, elkarrizketetan edo lantzen dugu bizi lan egiteko edo lan bizitzeko esaldia, ez? Eta batzuetan zaila da, ez? Muga hori jartzea edo. Ni lanean bizi naiz. Baitu. Bai, eske astelehenetik igandera lan egiten dut, ia beti, ez dakit, 330 egun urtean edo ez dakit, baina asko gustatzen zaiten lan bat delako, alde batetik hori gero 3 gauza desberdin egitekin, bat egiten ez nahi zenean, beste bat egiten dut, eta, esan zaun hori, gero askotan oso zaila da ezezkoa esatea lan bati egin nahi dozonen eta gustoko dozonen, ez? Eta denboa kenduko dit, esan zaun aisialdi denboa, baina eski hain ongi nago lan hau egiten, eta gero bestatetik familia dago, eta ez da erresa hori dena kudeatzea, baina ahalik eta modu hoberenen saiatzen gara. Osa, familia ere baduzu. Bai. Eta hori tartekatzea zaila da? Bai, ze ordu asko die, osa, zaila esan nahi zot, zaila edo erresa. Zaila, ez zaudenean, falta motatzen maozo, eta erresa, ez zaudenean ez bada ez gertatzen, baina normalena izaten da, etxetik kanpo zaudenen, etxekoetatik hori gertu egon nahi duzola, ez? Eta, hor saiatzen galik eta modu benen egiten. Hor balantzea edo. Bai, balantza. Eta gero, leheno hitz egin dugu eta esan didazu, bigarren diska honekin edo ezakit lehenengo diskarekin zen, gira bat edo zeneukatela prestatuta, eta bertan bera utzi behar izan zenutela COVID-aren egoera guzti honengatik, ez? Bai, hori da. Esan dezagun aurreko diska atera zenean egin zuten hori udako gira egin zuen, ez? Eta oso ongi funtzionatu zuen. Eta ondoren, hurrengo neguko gira, planteatuta zegoen Katalunian egitea kontzertu batzuk eta Suizan beste batzuk, eta pixka bat hori justo ni sartu nintzen, eta aldaketa hori zen, eta hori dena. Eta oroitzen naiz, egune konkretu ez, baina martxoak 14, 15, edolako bat, asteazkena, eta gu ostegunen Kataluniara egin doazen. Eta izu, gauza gaizki omen dago, igual itxiko dutela dena, eta ni, seguro joaten gala, eta ez ginen joan. Ez ginen joan, eta gero hilabete morde bat handu ginen denak etxean. Eta orduan hori dena bertan bera gelditu zen, eta asmoa zen, esan dezagun neguko kontzertu horiek egin, udan beste pixka bat luzatu konposatzen zen bitartean, eta bigarren diska honekin jarraipena ematea. Baina, moztu zen dena, bigarren diska egin ginen, lasaitasun gehiagokin, eta alde batetik hortarako oso ongi ondu da zen. Ikuste dut, asko landutako disko bat dela, denbora asko eduki dugulako, eta nabaritzen dela, ni behintzat oso pozik nau denak egindako lanakin. Eta hori, eta guain da momentu, esan dezagun, jendeak ikusteko eta pixka bat, disfrutatzeko, ez? Bai, baina, egoera nahiko kaxkarren, baina,
Eta esan duzu, denbora asko zenutela, orduan horrek ere eragin zuen pixkat sormenaren argia edo piztea denboraldi horretan? Bai, Iñakik ideia pila bat zeuzken, bialtzen zizkian WhatsAppetik audio mordoa. Josu, beira, bururatu zait, batzutan minutu erdi bateko audioa ziren, beste batzutan kanta osoak, eta hori ez, ordu ni etxean egon mundu guztia bezala, eta goizan familiakin oso ongi etorri zitzaidan, beida familian denbora pasatzeko, egia esan alde hortatik oso ongi etorri zitzaidan. Eta gero atxaldetan nire gelan sartzen nintzen, eta atxaldean 2 ordu jartzen nintzen ordenagailukin, gauzak egiten, eta rebotatzen ginen zen audioak batzuk besteri, eta egia esan politia alde hortatik behiretuta ongi dago, baina ez da modu igual optimoena. Beraz, hainbezetan gorroto dugun teknologia hori ez, edo engantxe hori daukaguna, zuen kasuan primerakoa izan zen, ez? Momentu horretan, beharrezkoa, ze bestela? Komunikatzeko kartan bidez, ez? Bestela ez ginen diskarik egin izan. Eta gero, mentzionatu duzu baita ere Katalunia eta Suiza. Eta zergatik Katalunia eta zergatik Suiza? Osea, zerbaitengatik jo martzineten aruntza edo? Kataluniana, esan dezagun badaula olako kultura bat talde katalanak onuntza etortzena eta euskaldunak aruntza joatean, eta gaina eska mundua baitare Katalunian mugimendu asko dago, ez? Orduan, beti bai bendetak, bai betagarrik, eskalariak, eta askoz talde gehiago, ez? Beti eduki dute esan dezagun olako kontaktu hori. Eta hemen ere, modus operandikin ere kontaktu hori bada honez, esan dezagun, pixka bat aruntza joan, eta azken finean euskal taldeak, euskal herrin bakarrik jotzen baldin bazaude, askotan esan dezagun zirkuitoa erretzen dozola azkarrago, ez? Kartutxo guztiak batzutan, ez? Hori da, eta azkenean gaur baldin manau Berriozarren, eta bihar Artikan, eta etzi txantrean, jende berdina joango da, ez? Hori da, orduan, saiatzen da, normalen, pixka bat kanporuntza baitare joatea, eta aire pixka bat ematea, bai hemen, baian. Hori Katalunian, hori da. Eta gero Suizakin antzeko zerbait, aspaldiko urtetatik badaude hor euskal jarraitzaile batzuk eta euskal eska jarraitzaile, ez beraiek euskalduna, baina euskal musika eta euskal... Bai, gustoko dutena. Bai, eta sortu da olako taldetxo bat edo, eta orduan baginu zen beste 2 edo 3 lekuan kontzertu batzuk egiteko, eta bat eta beste. Badirudi eginen ditugula. Bai, beitu? Bai. Hori zen hurrengo galdera, ez? Bai, esan dezagun kontaktu hori hor dago, eta saiatu ginen azkeneko momentura arte eta dena, eta esan ziguten, ez da arazorik, eta guain gutxi, horren inguruan hitz egiten eta bat eta beste esaten du, gian hurrengo negura. Gogotxu daudela. Bai, hurrengo negurako, edolako zerbait, posible litzekela. Zer, nik uste, kristun esperientzia izan behar dela, euskeraz kantatzea hor, Suizako jendearentzat eta ez dakit, jarraituko duten letrarekin edo... Bai, eta gainera beti esaten dute oso kriston reakzioa izaten dela. Nik uste Suizako kontzertu hori izaten da maiatzak baten, langilaren egunan. Beitu. Eta ez dakit ze hiritan den, baina egiten nuen da kriston montajea. Esan dezagun Nafarroinez antzeko festa bat, eta bertan kontzertuak daude hiritik, eta izaten nuen da kriston pasada. Eta horrela joateko asmoa daukegu edo geneukan. Bai. Joaten zareten eta disfrutatu dezakezuen. Hori. Ez? Bai. Ze, ez dakit, etorkizunera begira nola ikusten duzuen gauza, ez? Nafarroan, nahiko ostia edo handia hartu dugu, ez? Artean gaudenok edo zaudetenok. Eta orain nola ikusten duzue etorkizuna? Ni pentsatu nahi dut hau goruntza joan dela pixkanaka, asuntoa da, badirudila, abia puntua ez dela nen utzi ginen abia puntua. Leheno komentatzen ditzuela, presupuestoak bajuagoak dire eta hori denak. Eta talde amaterrentzat agian presupuestoa ez dela ingarrantzitsua ez, izan daiteke, deitzen didaten bitartean, baina gu talde profesional bezala eta jendeak gauzak legal, altak eta dena behar bezala egiteko, eske presupuesto minimo bat ez baldin badu, ez da posible egitea, ez. Orduan, pena handia ematen duna da, urteetan saiatzen zala bide bat lantzen eta esan ezagun lan kondizio minimo batzuk, ez, azken finean hau lan bat da,
eta lan kondizio minimo batzuk egiten eta golpean olako bat etortzen da eta badirudi bueltatu beharra zola, esan behar nuen 20 urte atzera, baina 20 urte atzera askoz den, eta guain dela 30, hobekiago ere bai, orduan, esan ezagun atzera pausoa handia dela, ez? Orduan, bueno, ikusin beharrez, nola datorren eta bakoitze nola bilatzen duen bere txoko berri hori, azken finean, nik beti pentsatzen dut, olako momentuetan badaula jendea okerrago ateratzen dena eta jendea irabazten duna eta galtzen duna, ez? Eta orduan, nik uste jakin behar dela, olatuak nola hartu, ahalik eta modu hobenen ateratzeko olako momentuetatik. Lehen aipatu duzu baita ere, lanbide honen profesionalizazioa edo, ez? Batzutan jendeak ahazten du, hau lanbide bat dela, ez? Eta gauzat, ez dakit nola esan, tekniko edo oinarrizko gauza batzuk ez behar direla, ez? Ez da bakarrik aisialdia eta ez da bakarrik pora moral arte esaten den moduan, ez? Orduan, hori horrela gauzatu alizateko, zure ustez formakuntza edo garrantzitsua alda? Formakuntza, esan nahi duzu, musikarien formakuntza? Hori da, bai, artisten formakuntza edo artea egiten duzuen formakuntza. Bai eta ez, esan nahi dut, formakuntza nik uste dut oso garrantzitsua dela edo zein gauzetan, hizkuntza bat hitz egiteko, ez? Oain, formakuntza hori ze moduta egiten den, ez dut zergatik izan beharra modu batekoa, esan dizut, ez dut nahiten nahi ez izan behar konservatorio bateko formakuntza, edo ez dut zergatik ez izan behar, esan nahi dut, badau jende asko badaukela berezko handi bat, eta berezko handi horri, esan dezagun, formakuntza gehitzen badiozu, edo teknika, edo bat edo beste, hobetu dezakezu hori. Beste batzuk adibidez talentu oso gutxi daukete eta formakuntza askokin lortzen dute egitea. Horretik esan dizut, bai edo ez, nire gustatzen zait baietz. Ongi baldin bakizu zer gertatzen den zure ingurun eta zergatik gauza eta zergatik beste bat, nik uste sensibleagoa izan zaitezkela zure ingurun gertatzen ari denari. Eta igual teknikak ematu jizu horrelako oinarri sendo bat, ez? Bai, zu oso ziur baldin mazaude egiten duzunaz, askoz gehiago jakin dezakezu hor zer dagoen, gutxi begiratuta jakin dezakezu zer dagoen hor, nerea oso argi dauket ez nago nerean, ez? Eta zurea oso dominatuta edukitzeko, formakuntzakin egiten da, formakuntza eta jo, edo izan dena, ez? Praktika esan dezagun. Eta nahiz eta formakuntza eta segurtasun hori izan, gertatu alda noiz baite horre taularen gainean edo holtzaren gainean, horrelako zerbait anekdotillaren bat, ez zuzenekoan? Bai, niri asko, nik adibidez, niri askotan gertan ez zait ikusten dutela zea bestiduan, eta ez nahi zoroitzen, esan dezagun, izena, bai, asko gustatzen zait abestiaren izena eta abestia identifikatzea, eta abestiko lehenbiziko nota baldin badakit, jazta. Jaia, esan dezagun, hola nago eta derrepente lehenbiziko nota ikusten dut, eta ping, jazta, dena ikusten dut. Hor normalean txuletillak egiten ditu, nire zel-listetan, jartzen dut, bizi, lau markatu, ez dakiz edo, hau sartzen da, eta bauzket nikolako txuletillak, bai, ze gainekoan askotan txurian gelditzen naiz, eta ostras, hau nola, ondo gai nola azten da. Eta, profesionalak garen ez eta hori gertatzea ez dugunez nahi, esan ezagun olako txuletillak. Rekursoak edo, tresnak edo, ez? Gauza horiek aurrera teratzeko. Eta hurrengo pausua, orain horrela zaudetela, hurrengo gauzatxoa edo, noiz ikusi altzaituztegu hor hotza gainean? Ez duten gaizki esaten, bakit abuztuak 6 eta 7, ez, 6 eta 7 ez, gaizki hasi. Uztaiak 31 beraztegin honenga. Bale, Uztaiak 31 beraztegi. Abuztuak 6 edo 7, ez nago oso seguro. Leitzan, nire herrian, pozik, ez? Bai, Nafarroan eta gustora. Eta Uztaiak 17 okerez baldin manau Gasteizen gaude. Nahi zoroitzen, Gasteizen ez, Arabako Gasteiz ondoko herri baten. Nahi zoroitzen oain txezin den, baina, bai, egiten. Primeran, ikusen zaituztegu hor, disfrutatzen. Ederki. Eta, sorte hon proiektu guztietan, eta mila esker etortzeagatik. Eskerrik asko zueri.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.